2021ko maiatzaren 29an amets gaizto bihurtu zen. Importantena eta jende jakin nahiko duna, ez detela jokatuko. Iñaki Artolak finalerako txartela lortu zuen, baina oso garesti ordainduta. Dortsalean haustura egin eta uko egin behar izan zion jokatzeari. Motivazio iturri bihurtzen ahalegindu naiz, lortu ere bai, nik uste. Binakako finala jokatu berria da, alegiakoa, baina buruz burukorekin amesten jarraitzen du. Lehen buruz burukoa zan jokatu denuna, modalidadik importantena da, ilusio berezi ingoliak. Peio Etxeberriaren kontra erakustaldia eman da, jokatuko du igandean Larrazabalen kontra 20. Jokoz eta animoz, sasoi betian helduko da alegiakoa. Ondo aurkitzen izen kantxan eta bai, sensazio honak. Artolak bigarren aukera izango du jarraian finala jokatzeko pasaden urtean altunak zapuztu zuen ametsa, aurten ume-umetako aurkari eta lagunak biak izan litezke ekainaren batean Bilbon. Arantza guztiz zateatzeko, deskuidon, Jorkinek irabaziko baluta, nik irabaziko banu, bai alitzeke papelen idazten hasi eta idatziko nukena, ez da?